2018 urteko aurrekontuei ekarpenak egiteko azken egunak. Loien kontenedoreak aldatuko dira. Hondartzetako dutxetako ur kontsumoa jaistea lortu dugu. Volar pelikula zinean abenduaren 13an. Datozen egunetan eguraldi aldakorra espero dugu. Gogoratu legeition erroldatuta bazaude eta adin nagusikoa bazara, abenduaren 11 arte egin ditzakezula zure ekarpenak udalak 2018rako aurkeztutako aurrekontu proposamenari. Ondorengoak dira besteak beste datorren urterako Lekitoko udaletik proposatzen diren inbertsioak. Santa Katalinako pasealekua 3. fasea, kirol instalakuntzak, skatepark, futbol zelaia, ikerketa barne, eskola publikoaren konponketak, segurtasun neurriak, arropa ingolosa, mendi eta ontziola, abaroa jauregia, elizatea gasolindegiaren 2. fasea, musika eskola 1. fasea, herriko argiteria aldatu, 2. fasea, ikusgarri aretoan hobekuntzak, APO, hiria antolatzeko plan orokorra, San Andres auzoa barrizteko obrak hasiko dira. Zenbatekoa zehaztu gabe dago. Lekitoko udalak Lea Artibai amankomunazgoarekin batera herriko kontenedoreak berriztuko ditu. Paper eta kartoi kontenedorea eta errefusa kontenedore berriak jarriko ditu. Bestalde, material organikoentzako 30 edukiontzi marroi jarri dira jada herriko gune ezberdinetan, ingurumen hezitzaileak ere pasa den astetik etxez etxe dabiltza materiala banatzen, eta abenduaren bukaeran karpa informatzaileak ere jarriko dira herrian. Jarriko den sistema honek bai vegetala zein animal hondakin organiko guztia batuko du eta naiz eta voluntarioa izan, jendearen laguntza eta implikazioa eskatzen du udalak. Hasieran sistema berri honek zalantzak ekarriko ditu, bere sasoian, kartoi papera, ontzi harinak, beira, olioak eta bar, ekarri zituen modura, baina azken hauek egun herritarrek barneratuta dauzkate. Aurten Lekitoko udalaren helburuetako bat, hondartzako dutxetako ur kontsumoa 5% jaistea izan da. Hainbat kanal erabili zituen, seinaleak, pegatinak, bideoak, publizitatea eta abar. Berriki, Bizkaiko Foru Aldundiak Lekitoko hizkuntza hondartzako datuak eman ditu, eta hauen arabera 2017ko ekainaren 1etik irailaren 30 arte, 95.552 erabiltzaile izan ditu hondartzak, eta erabiltzaileko ur kontsumoa 131,86an jaitsi da. Beraz denon kontzientziazio eta implikazioarekin, helburua soberan lortu da. Zorionak. Udaleko emakumea eta berdintasun batzordearen eskutik, Emakundek ekoiztutako Volar pelikula zineman emango da abenduaren 13an. Goizez ikastetxeei zuzenduta egongo da eta 6etan herritar orori. Dokumentalean parte hartu duten emakume 2 ere etorriko dira arratsaldean. Volar, Berta Gaztelumendik zuzendutako pelikulak, indarkeria jasan duten 9 emakumeren testigantzak jasotzen ditu. Gabonetan, N kantak taldeko lagunak Lekiton izango ditugu beraien astonauta azken lana aurkezten. Oianetik badoaz animaliak, handiak eta txikiak. Jende asko sarrera gabe geratu dela ikusirik, 2. emanaldi bat antolatu dugu. Egun berean arratsaldeko 7etan izango da. Sarrerak salgai, Traola estudioan eta kulturretxean. Etorri danok, ikuskizun alai eta entretenigarri honekin gozatzera. Apreciado señor Brandish, le adjunto un ejemplar de una novela que acaba de publicarse. ¿Cree que es un libro adecuado para venderlo en mi librería? La librería. 1949an,
Ingalaterrako kostako herri txiki batean, lehen liburu denda ireki nahi du emakume batek. Auzokoak aurka jarriko zaizkio. Posee esa cualidad en abundancia. Me lo he pasado muy bien, Espera, pero... si solo lo hemos hecho una vez. No soy de ese tipo de tía. Solo lo hago una vez en mi primera cita. Creo que voy a pillar un Uber. La gran enfermedad del amor. Pakistaní joven y soltero. Kumail eta Emilyren benetako historia kontatzen du pelikulak. Espektakulu batean ezagutu zuten elkar, eta diferentzia kulturalak izan arren, aurrera egin zuen harremanak, Kumailen gurasoen, musulman zorrotzak hauek, zoritxarrerako. Eso no lo pillo. No sé, creía que empezando a decir algo me saldría alguna frase ingeniosa. Eguraldia. Gaur egunak aurrera eginala, hodeiak ugarituz joan dira. Datozen egunetan eguraldi aldakorra espero dugu. Barikuan euria egingo du, batez ere goizean botako du euri gehien. Egunak aurrera eginala, prezipitazioa noizbehinkakoagoa izango da. Larun bat goizerako ez du euri askorik egingo, eta arratsalderako atertzea espero da. Igandean aldiz, zaparrada mardulak espero ditugu, eta trumoitsuak izan daitezke. Itsasoa ere asko zakartuko da, 3 metrorainoko olatuekin. Astelenean zaparradekin jarraituko dugu. Noizbehinka trumoitsuak izan daitezke, batez ere eguneko lehen partean. Itsasoan 4 eta 5 metro inguruko olatuak izango ditugu. Asteartean prezipitazioak gero eta tartekatuagoak izango dira, itsasoaren egoerak ere onera egingo du nabarmenki.